Santa Familia. Sorkunde izeneko emakume dietista bat eta Teodoro edo gizon afrikarra bezbatzan ezagutuz maitemindu egin ziren. Asko maitatu ostean ezkontza erabaki zuten. Naiz eta etxean elkarri kasu handirik ez egin, familia bat osatzeko preseudela pentsatu zuten. Nora izeneko neska berri bat ekarri zuten mundura. Dena perfektoa ematen zuen familia batean arazo ugari sortzen hasi ziren. Nora bere libre izateko ametsa beti izinik sentitzen zen. Arazoen ondorioz terapeuta batera joan ziren. Azkenik, Nora nonbaitera abiatuko da hegazkinez. Nora joango da?